edozein festa tartean zegularik, bere izaten zen berso jartzaile. 1813ko abuztuko 31ko sarraskia ongi ezagutu zuen. Gertatu baino lehenagotik ere, Frantzia soldaduek salaketa faltsuen aitzakian Baionara eraman zuten preso, askotan egiten zuten bezalaxe, bere familiak ordain zezan eta diru truke askatzeko. Bertso sain ederra idatzi zuen egun hartako garrazkeria kontatzen. Gertakari hura gogoraziko dugu ahots berri eta gazte baten bitartez. Bergaratar kantaria Aitor Garitano. Donostiar tristeak 1813ko gertakariari bertsoa.